Beti eduki genuen gogua, Zumalakarregi pixkat, Zumalakarregin irakurketa egiteko. Beti eduki izan duenik olako miresmen bat persona jorratikan, ez? Zatekan, personaje gure gana iritsia, eta beti, bueno, nik ikusten nien guruan, alde oso guria bezala, ez? Baina beste alde bat ikusten nun, gaiztua bezala, eta ez dakiz zer, baina, nik hori ikusten nun, zoze inbertzala, ez? Zatik handa, eta liburu batzuk irakorritut, betaz, bai aldekuak eta bai bestekuak, eta kontotu nintzen, joño, ostra, persona jau, berezti jela zein, eta intzunare oso berezit izan zala. Eta askotan esan digue, bai, Carlos erregi, Espainiko erregian alde intzula, bai, baina bidatu berda zeatikan juntzan bekin, eta horren ikustezu, ez zala beha bakari bezi, herria nola altxazan, ez? Eta nola herri batek segizion behai, baina zutxu, eta hor ikustezan, foruan defentsa, eta ez forua gari, identidade ere bai. Hor duen ikusi behar da Euskalduna, hemen Euskalduna gua haundila zala. Eta azken bian zure identidadea eta zure izaera eta zure bizitzeko erare, beak ikuste zuen, arriskuan. Eta hori izan zen horreneko zentralizazioa, ez? Eta hauek, ez zauden adoz, eta bueno, eta horren alde borrokatu zuen, beria eusten alde. Eta Zumalakarregi ikuste zen militar bazala, militar hemengua, baino ze almen eukizun, jende soila ejertzitua bihurtzeko. Eta jende asko zen, borrokatzen zuen, baina gaur egunean etxea, be lan egitea. Eta danak egiten nola izango, baina asko. Eta nabarmentzeko da, bi eren hogeio, elebakarra ziala, hemengoa ziala. Eta ez ziala hain memeluak borrokatzeko, zerbaitetik borrokatu zuela, ez? Eta hori dana ikusita, honen meziu, jardunaldi bat, zatik nik ikusiet persona joi pixkat aztuta eta zea dola, gure almen egin deu, hoi pixkat aurre egiteko. Eta guztua gatu ginen. Eta batez ere, barrenean genuen gauza hoi, zate askotan biratzen otekea referentzik, urrutiko die beti honak, eta urrutiko entxarrago malau, berta joan da, eta lau. Eta orduan, garaia, pixkat, hemengo personai batzuk, pixkat, azaleratzeko, gehiago azaleratzeko. Beti daude hemenguak, ondo ikusi jo, gaizki ikusi jo, baina nola beti imperioekin jundian personajiak hemengo, ez? Elkano, Oloiola, ez dakizen. Baina, eta badirudi Euskaldunak hoi bakarri ziala. Eta orduan, bazan garaia, beste personaje batzuk azaleratzeko. Eta bada Zumalakarregi, baina badaude asko, Jaime Belate Medrano, Martin Txipia, eta hoi danak, nolbetek ez di ofizialak, eta hoik berreskuratu behitugu. Gu iritsi bale magia, honea gu izatea, debai da, hauei esker debai. Hoieke, nolabete aurre entzilen, holako zentralizazioa.